Eta mila esker, hurbiltzeagatik, badakigu ordua garaiztitu gala, baina hasi berra do. Gaur, egile esan, ia 4 urte beteko iran hontan Ramon Unanue Matxain hiltzela, benetan merezitako aitortza herritarra egiteko asmotan bilduko gea. Bai aitortza herritarra eta baita ere udalakara onartu bai zuen aitortza ofiziala ohorezkoa, merezi duela pentsatzen dugulako. Eta horretarako ekimen anitz antolatu ditugu. Ramonen besotan ibilitako hainbat eta hainbat hilabetez elkartu eta saiatu gea alik eta txukunen egiten, merezi duelako gauza txukun egitea. Eta ekimen anitz antolatu ditugu. Lehenengo zatian, momentu honetatik hasita, Frontoian eta Dema plazan izango dira kirol jarduera batzuk. Hain justu Ramonek entrenatzen zituen hainbat jardueratako adibideak. Izan futbola, eskubaloia, pelota, balezkoa, egokitua. Edo eskuz, baita ere gizaprobara izango da Dema plazan, edo izango da baita ere isu jaurtiketa, hain justu Ramon Unanue berarena zen kirol naturala eta konpetitu zuena, eta hain emaitza dotorea lortu zituenak. Izan zen Gipuzkoako txapelduna 6 aldiz eta Euskadikoa 2 aldiz. Bere marka jakin dezazuen, zen behian ikusgarri horiko dezue 15 metro eta 0,5 zentimetroka zen, marka txukuna oso. Era berean, hemen alboan, izan ere deno dakigu, herri honetan txirrindularitzari behar bada eskaini dizkiola bere izerdi eta alegin gehienak, eta txirrindularitza taldekoek ginkana berezi bat antolatu dute hemen, gazte zein gazteentzako, animatzen guztientzako. Eta gero, hori guztia 7 erdietan bukatuko da, eta berriro hemen elkartuko gara, Mikel Aba plaza zoragarri honetan, Ramon Unanue Matxain zenaren zenidei eskertza berezia egiteko. Eta eskertza berezi horretan, besteak beste, aurreratuko dizuet, egingo diren horietan, batetik, Idoi Etxeberria Orioko harri atxatzailea, momentu unkigarria izango dena aurreratzen dizuedana, dakizuen bezala, bera entrenatu baizuen urte askotan, Usurbilen, Oiardo kiroldegian ordu asko sarturak ziren. Eta hori izango da, egingo dugun horietako gauza bat, baina gauza gehiago egongo dira, baita ere zuzenean senideei zuzenduko gatzaie, justu Ramonekin lanean elkarrekin aritu ziren elkartetako ordezkariak igoko dira eta labur adiraziko dute beraientzako zein izan zen Ramon, eta horrela ezagutuko du nor izan zen Ramon. Izan ere, ezagaztu gaurko helburuak bi direla, batetikan ezagutzera ematea Ramon zein izan zen, bisibilizatzea benetan Ramon ura nor izan zen, eta bestetik, zenidei merezi duten eskertza hori egitea. Eta bi horiek alik eta txukunen egitea espero dugu, eta animatzen zaituztegu, batez ere parte hartzea bai ginkanan, eta baita ere, jakin, ez lehen ez dut esan, pisu jaurtiketa egingo dute Euskadiko juniorrak, bai mutilak zein neskak, oso maila honean dabiltzana gainean, eta marka osona daukate, Espainiako txapelketara baitoaz bere alako batean. Eta horiek bukatzen dutenean, hain berezi izango dena Dema plazan eta Elizari begira, gero herritarrok ere bota ahal izango dugu, jakinik Ramonen banderina 15 metrotara antxe egongo dela, ea zer egiteko gai garen proban jartzeko. Eta besterik gabe, Ramonek zuen lema alegina zen lana sufritzea eta irabazten jakitea, baina batez ere pertsonak zitze zituen eta irakutsi zigun bizitzaz gozatzen, eta zu ere hortara gonbidatzen zaituztu gaurkoan, goza ezagun gaurko egunaz, eta goza ezagun beragatik bereziki. Beraz, zuaren garrarekin, zuziri pare baten garrarekin hasiera emango diogu, eta gero berriz ere hemen ekartzen gera 7 erditan, kirol jarduera guztiak gozatu ondoren, bale? Ahaztu gabe, ikusi ezoia erakusketa ere hor dagoela, kosta zaigu egile esan,
Ramonetzen argazki zalea, baina lortu dugu txukudenak eta gure ustez, alik eta nitzenak jartzen, izenak ere kostaz ezkio biltzen, baina espero dugu gustoko izatea, eta besterik gabe, gozatu, Kerman, eman zu.